perroa euskaraz, bai? Ogiz irrozten bat nahi euskaraz, liburutegi bat nahi euskaraz. Eta beste egunien, gauzatxe bat pasietan, txikle batzu eroste guren eban, ez? Eta, orduan, sartu nintzen denda batera, eta blokea hori nintzen. Ze ikusten eban, arne huenak, ikusten batzen arpeixe, ez gala bertakuen. Eta txikle eroste guren eban. Eta orduan, urbiltu nintzen bere gana, ikusten unos chicles, por favor. Eta bere zer erantzu ezten, sesa poretakuek. Eta nik, de fresa, tío, de fresa! Eskerrik asko. Zaila. Vale, tu gure bat, vale. Bueno. Si me dices eskerrik asko también te entiendo. No, para que compartir.